Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri, berriz ere, herriz herrira. Gaurkoan, Zizur Nagusira etorri gara, Nafarroa garaiko iparraldean kokaturiko udalerria, zehatz-mehatz Iruñerrian. 15.000 biztanle inguru ditu, eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu, ea pandemiak herrian zenolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Zizur Nagusia ezagutzen. Arratxaldeon. Kaixo, Pablo. Zu David zara? Bai. Kaixo, Pablo, Saloa Telebistakoa, zer moduz? Bai, aurrera, pasa, bai, mila sartu. esker. Ze, David, kontatu pixka batea nora ekarri gaituzun zure tabernara, ez da? Bai, pues hemen gaude, Garnatxan, hemen ja piruka eta bio daramagu 17 urte. Bazkideak zarete? Bazkideak gara, horixe. 17 urte, jadanik. 17 urte, bai, elkarrekin. Eta, bueno, gutxi gora bera, dena berdin, beti berdin, eta, bueno, ongi. Bai, Zirkoak zarete biak edo? Ez gara, ez bera ez ni, baina ni bai, hemen bizi naiz, eta, bueno. Erdi Zizurtarra orduan. Bai, ni gainera ja 10 urte hemen Zizurren, eta, bueno, ja kasi Zizurkoa, baina, bueno, bai. Hori da. Bai. Bai, iruditzen bazaizu ze, hortxe xertzen bagara, David, eta alderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Bai, noski, bai, aurrera. Bueno, David, hemen Garnatxa tabernaren barnealdean lasai eserita gaudelarik, esan bezala galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko. Aurrera, bai. Dena hasi baino lehen, esan behar daukat tabernai karagarri pollita daukazela, gustu ematen duela hemen barnean. Esaten du jende asko, leku polita dela, eta bueno, bai. Gai askorekin eta esentziarekin. Bai, ardo mundua oso zabala da, eta bai, oso lan polita, bai. Eta, bueno, bai, David, elkarrizketarekin hasteko, esan dizugun bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan zenolako eragina izan duen, ezta? Bai. Zuen kasuan, ostalaritzaren perspektiba batetik, dizkizute galdera hauek, Garnatxa tabernaren bazkidetako bat izan da. Beraz, David, hasteko nolakoa izan zen zuentzat pandemiaren hasiera hori, ezta? Konfinamendu totala eta hortik ateratze hori. Bueno, pues hasieran hori pues pala hundia, ez? Osea, esaten dizute etxera joan, eta gero ez dakizu nola aterako zaren, ze futuro edo ze etorkizuna daukazun, eta, bueno, ostras, kezkatuak, ez? Baina, bueno, gero egia zan, pues, laguntzekin eta, bueno, eta horrela, pues, nahiko ongi, eskerrak, ez? Ongi mantendu genien, eta, bueno, gero ja denda bezala, gu taberna eta denda gara, ez? Taberna eta denda, bai. Eta orduan... Hau denda. Hau denda, ez? Eta gero, taberna ere. Klar, denda bezala orduan irekita egon ziren. Ireki genuen, bai, esenciales, ez? Ardoa esenciala bihurtu zen, eta orduan, bai. Ireki genuen, eta, bueno, ez da asko, ez da lan askori dagoena, baina gutxienez, hori zabala zaude, eta, bueno, jendea etortzen zen, eta, bueno, ongi, ez? Beraz, ostalaritza toki bezala eta komertzio bezala ari zarete zuek, ez da? Bai, gu jolasten dugu bi tokitan, bai, bentaia handia da. Bai, horren inguruan, esan duzu laguntzekin eta tiratzen joan zarela, zenolako laguntza jaso dituzue, komertzio aldetik eta ostalaritza toki aldetik, eta nolakoa izan da hori? Bai, gobernutik jaso dugu laguntza batzuk, eta gero hemengo udaletxeak ere, hori, lehenbailen atera zituen laguntza batzuk,
baldintza, pues, arraroak ziren baldintza, baina, bueno, erresa betetzeko, eta, bueno, udaletxetik ere jaso genuen. Laguntzak, eta gero ja, taberna zabaldu zenean, terraza jartzeko eta hola, errestasunak, ez? Osea, bertan daukazuen terraza handitutako terraza da. Zuek betianik ez daukazuen terraza hori edo? Gu jarri genuna zen estalkia, ez? Lehen ez zegoen, eta ja, jarri behar izan genuen, ez? Eta jarri genuen estalkia, eta gero bai esate, udaletxak bai usten zizuten jartzen, mai guztiak, hasieran zera euneko 50 ez jartzeko. Ja udaletxak esan zuen, euneko 100 jarri eta gero ez ordaintzeko, ez? Gutxienez urte batez. Eta eskertzen da. Ez da gutxienekoa hori da. Ez, ongi, bai. Eta, David, nolakoa izan da, dakigun bezala, ostalaritzaren kasu espezifikoan, ireki itxi egon zarete, nolakoa izan da esperientzia hori azkenean, egun batean esatea irekita zaudetela, 2 astetan berriro itxi, azkenean nolabait ero bueltatu, ez da, zuek nola bizi izan duzu egoera hori? Erokeria, gainera gora, bera, eta deno, eta gero ere, keskatuak, ez? Birusa egon da mundu guztientzako, eta keskatuak eta gero erokeria, hori, ez genekien taberna ireki den da bai, terraza nola, izan da, bai. Zer egiten dugu orain, ez da? Bai, eta, izan zen okerrago oraindik, ireki genuenean, ez, baldintzekin, orain ez dakit zer ordura arte, aforoa, kopurua, eta, izan da kristona, benetan, estres pixka bat egon da, bai. Orain baldintzak aipatzen dituzula, David, galdetu nahi nizun, arlo ez dakit guztietan, baina lan arlo gehienetan, pandemiaren ondorioz berrikuntzak, moldaketak eta bar eman dira, zuen kasuan lan dinamikak aldaketa asko jasan du, Garnatxa tabernaren kasuan. Lan dinamika, bai, aldatu ditugu gauza batzuk, ez? Batez ere, hori esaten dizuana, orain lan egiten dugulako gehiago terrazarekin, terrazan, lan egiten dugu pila eta gauza batzuk aldatu behar izan dira, baina orokorrean taberna txikia da eta moldatzen gara errez, ez? Bai. Herriko jendearekin ez da zuek, betiko... Gure bezeroa dira gehienak ezagunak eta ohikoak, ez? Hori beraz, abantaia nola baita ere zuentzat, ez da betiko bezeroa finko hori edukitzen. Bai, abantaiak, ez da erreza, esaten dizut, batez ere hori, bete behar duzulako baldintzak eta, ez da erreza. Baina, bai, laguntzen du eguneroko jendea, laguntzen du, eta, bezero, baitu hemen bezero batzu irala, vamos, Buko bezeroriko berena. Bai, eroiak, bai, joder, euria, hotza eta hor terrazara bantatu dute. Eskertzekoa da, gainera ostalaritza dagoen egoeran bai, izan da, ostras, aipatzeko, bai. Eta zera, orain galdetu nahi dizut, ERTE famatuei buruz, ez da? Sektore guztietan izan dira famatuak, ostalaritza ez da salbuespen bat. Zuen kasuan, hemen zu eta zure bazkide piluka zaudete, ez dakit horretaz aparte langilerik edo daukazuen, eta galdetu nahi dizudana da, hori, ERTEen kontuek ere zuei eragin, Garnatxa tabernari eragin dioten. Bai, gu hemen gaude hori bazkideok, eta gero beti dago beste langile bat, ez? Eta, gure oraingo kasuan da Maite, eta, bai, kobratzeko bakigu berak, kriston arazoak izan dituela. Askok eta asko. Asko, bai, gaizki pasatu du, eta, egon da kobratu gabe, denbora asko. Baina, azken finean jasozun dirua, eta, jaso du dirua, ez? Ongi. Ez da gutxienekoa. hori jaso behar zuena. Horixe, bai. Daiz, oraintxe, ari gara ostalaritzari buruz hitz egiten, alegia pandemiak igual gehien eragin dituen sektoren artean dagoen sektorea, ezta? Ostalari asko kexatu egiten dira, nolabait erru gehiegi botatzen zaiela tabernei, ostalaritza tokiei eta zuk nola ikusten duzu hau? Uste duzu ez dela bidezkoa ostalaritzak jasan duen kalte guzti eta neurri guzti horiek? Bai, izan gara biktimak, ez? Ordaindu dugu gehienak, gehiegi eta gehienak ordaindu dugu guk, eta izan da, ostras, ez da erreza hau legalizatu edo
baina... Gehiagoizkoa izan dela uste duzu. Bai, claro. Irekierak berriz ere... Bai, baldintzak eta gero... Ero bueltatu zaretela, ez da? Bai, osea... Sufritu dugu gehiegi, osea, bai, ez, eta entzuten zenun... Pues izten baitugu, ez baitugu izten taberna, pues eske jende itzen da, eta, ostras, tío, txibitek esan zuen behin, ez? Si hay que salvar vidas, se cerran los bares. Para salvar vidas, pues se cerran los bares. Ostalaritzako langile bezala nola hartzen duzu, David? Deklarazio hori. Ba, haserre, osea, eske ez da batere justo, ez? Eta gainera bakizu, hombre, pues ez dira ongi egin, gauza batzuk ez dira ongi egin, baina, bueno, saiatu izen gara, joder, ostras, kostatu zaigu, lan pila eta gogorra izan da, Osea, batzara jendearen atzean, zu eseri, zu ez dakitze, zu maskarilla. Polizia bezala. Bai, txakurra bezala, eta gero, pues beti, tabernak itxi erreza dena, ez? Eta gero hori, joaten zara non baitera, eta ikusten duzu jendea... Bai. Ostras, haserre, bai. Eta ez da egiao gu erruduna garela, esan zebau, pasatu dira bai gurekin, bai. Dena den David, ematen du ostalaritzan egoerako bera egiten ari duela, ezta? Barnealdeak ireki egin dira, ordutegiak eta edatu egin dira. Zuk uda honekiko eta hemendik aurrerako etorkizun honetarako zenolako aurreikuspen egiten duzu ostalaritzako langile bezala, David? Bueno, normaltasun eruntz, ez? Ikuste du ja, bueno, aber nola doan, baina, bueno, bakunekin, ematen du bagoazela aurrera, eta nik imaginatzen du ja udarako, ostras, pues kasi normal. Esperantza daukazu zu. Bai. Ni, adibidez, mascarillarena, ostras, ja ikusten dio tamailera kasi, bai, eta... Bueno, egongo da, bai, normaltasun handia, udarako. Jaiak eta horrela ez dutuzte, ez? Alde nenean normaltasuna. Ez, oza, karo, eta, bueno, bai, ni baikorra nahi, bai. Gustoa ematen du, esperantza daukan pertsona bat egitea, negatibotasun asko dagoelako pandemia honetan da. Ez da raroa, oza, ezke izan dago horra, bai, eta, bueno, gu oraindik, hori, terrazarekin zabaldu du taberna, baina beste batzuk, ostras, urte eta piko itxiak, eta, bueno, bai, larri. Aldean bezala eta zuen kasuan bezala aurrera segi behar da, esperantzarekin eta positibo izan da, etzaigulako besterik eratzen. Horixe. Bai, mila esker David elkarrizketa eskaintzeagatik eta zure lantokira, zure tabernara gonbidatzeagatik. Ongetorria. Etako plazera izan da eta munduko zorterik handiena opa dizuegu. Horixe, pues nahi duzunean, pote bat hartzera. Bai, mila esker David. Bueno, zaindu, ondo izan. Bai, agur. Arratsaldeon, Oier, zuzara? Bai. Kaixo, Oier, Pablo Guillen, Saloa Telebistakoa, placer bat. Eta, bueno, azteko, mila esker zure denboraren zatitxo bat eskaintzeagatik, badakigulako ikasten zabiltzala selektibitatea egiteko, beraz, benetan eskertzekoa da, Oier. Zera, hemen geratu gara zurekin, baina ez dakigu hau zer den, beraz, azaldu pixka batean ora ekarri gaituzun, Oier. Uda ikastetxeak jarritako harri bat, erakusten duguna 25 urte bete zituen, 25 urte aurrena, eta erakusten du benetan posible dela sortzea Euskaldun gizarte bat.
benetan posible delako. Bai, bada. Zera, Oier, zuen bengoa zizurkoa zara edo? Bueno, ez, baina izan loko herri bateko, baina loko herria da logela besterik ez, hemen baduko herria ikastetxea hemen egiten dena. Zerritakoa da, Oier? Paternain hemen ondo Osea, dago. bertan lo egiteko eta zizurren egun osoa basatzeko, ezta? Ba, bueno, erdi hemengoa edo ia hemengoa izan da, Oier, ze iruditzen zaizu, bueltatxo bat ematen bagoaz eta erakuste jazu pixka bat hitz egiten dugun bitartean? Vale, Bai, ados. zera, bueno, Oier, esan ditugun bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan zenolako eragin izan duen, ezta? Zuri galdera hauek egingo bizkizut, zizurko ikasle baten perspektibatik, Bai. ezta? Zu orain bigarren batxilergoan zaude, Bai, baina pandemiak lehenengo batxilergoan harrapatu zintuen, ezta? bai. Beraz, nolakoa izan zen esperientzia hori? Bueno, esperientzia horren hasiera, lehenengo batxilergoan egonda Covidak harrapatzea. Ba, hasieran ongi. Etxean egonda eta Lasai etxean, ezta? azterketarik ez, dena polita, baina azkar konturatu ginen, datorren urterako izan behar genuela eduki falta bat. Eta hori nabaritu dugu bigarren batxilergoan, joan gara polikiago irakasgai guztietan, kostatu zaigu guztietan aurrera egitea, baina bueno, gutxi gora bera, lortu dugu aurrera egitea. Beratiraka, ezta? Bai. Bai. Eta zera, bueno, Oier, suposatze dut, telematikoki egingo zenutela eta bukatuko zenutela pasaren kurtsoa, ezta? Bai. Ikasle asko kexatu egin dira nolabait telematikotasun horren inguruan, zuretzat nolakoa izan zen eduki horiek telematikoki ematearen esperientzia? Irakasle asko ongi, ze igotzen zituzten bideoak, azalpenak, horrek ere badu bere alde positiboa, ikusi dezakezu nahi duzunean, ez ulertzekotan berriro ikusi dezakezu, baina egia da, beste askotan, esan zuten, bueno, baina azterketarik ez dago globalik, utziko dugu emandako emanda, eta gainerakoa ikasiko dute beraiek haien kontura, eta hori nabaritu dugu pila bat. Bai, ez? Bai. Eta bigarren batxilergoa, Oier, nolakoa izan da? Gainera, bigarren batxilergoak daukan garrantzia kontuan hartuta, ez da? Selektibitaterako prestakuntza hori dela eta? Bai, bueno, ongi, ze aurten, egia da, konfinamendua edo norbait konfinatzean arazo gehiago zeudela, ze gerta daiteke, askotan gertatu da irakasleak erraztasunik ez jartzea konfinatutako horri materia emateko, baina orokorrean ongi, nik uste hori geldoago joan garela eta baina ongi, orokorrean ongi. Eta neurriei dagokienez eta, Oier, azkenean, bueno, klasean musukoa eraman behar izatea, distantziak mantentzea, patioetan ere olako neurriak, nolakoa izan da esperientzia hori? Dirudinez neurriek funtzionatzen zuten, ze kontagioak ez dira asko egon. Bueno, azkeneko 3 hilabetean gehiago, baina orain arte bastante ongi. Baina egia da ez duela zentzu handirik kalean inposatzen digutena eta gero klasean bete behar duguna. Klasean 28 pertsona egon, metro bat baino gutxiagora eta kalean ezin sei elkartu. Baina bueno, biek funtzionatzen dutenez ez gara kexatu. Eta, Oier, zuk ikasle bezala, nabaritu duzu pandemiak izan duen zama psikologikoa, azkenean, bueno, etxean egon beharra ikasten hasiera horretan, telematikoki bukatzea kurtsoa, aurten aipatzen ari ditugun neurri horiek bete behar izatea, klasean musikoarekin kontaktu, betiko lagunekiko kontaktu hori ezin egin izatea. Zama psikologikoa ikaslengan, bueno, zuregan eta ikaslengan izan duela uste duzu? Niregan ez, baina bai, ezagutzen ditut kasuak, jendeari oso gogorra egin zaio konfinamendua eta batez ere konfinamenduaren ondoren gertatu da jendea baina ez hain ohituta egotea kalera ateratzea, nahiago izatea etxean geratzea, eta ja ohitutzea etxean egoteari eta ja hor geratzea. Eta zera, Oier, bueno, lehen esaten ari zenidan, nolabait asko hitz egiten ari dela pasaren urteko bigarren batxilergoan zeuden ikaslei buruz, egin zutelako eta, baina ez dela inbeste hitz egiten, pasaren urtean, zure kasuan bezala, lehenengo batxilergoan zeundeten eta aurten bigarren batxilergoa eta baua egin behar duzuen ikaslei buruz. Horri buruz, ze iritzi daukazu, Oier? Nik uste eman zaiola garrantzi gehiegi iazko bigarren batxilergoan egin zutenei, eta egia da beraiek ere eduki falta izan zutela, baina beraiek egokitu zitzaien baua guri baino askoz ere gehiago. Eta beraiek, eta egia da guk dauzkagun izan ditugun eduki falta horiek, gero ez ditugula aldaketak ikusi ebaun, eta orduan nik uste horregatik izan garela gehien pairatu dugunok eduki falta. Beraz, zuek jaso duzuen ebaurako prestakuntza, aurten, bigarren batxilergoan nolakoa izan da? Nahikoa izan dela uste duzu edo falta egon dela? Nik uste falta egon dela. Azkenean jendeak egin behar izan dulan bikoitza eta nire adibide bat naiz. Eta hori, baina orokorrean lan bikoitza eginda eta bai, lortu dugu. Eta ze aurre ikuspeni egiten dituzu, ja goiz gertatuko den selektibitate horren inguruan, Oier, ondo ikuste duzu zure burua eta?
Bai. Ea ongi ateratzen den, baina printzipioz bai. Zera ikasi nahi duzuna, Oier? Inef eta fisioren grado bikoitza. Non ba? Jeidan. Ea sartzen naizen, ea sortea dagoen. Espero ezagun baiet. Eta bestela, ez Gasteizen. sartzeko kasuan, espero ezagun ez ze Gasteizen Inef bakarrik Bai, Inef bakarrik, Gasteizen Inef bakarrik, ea. Espero ezagun gogor ematea, ez da, Bai. ateratzea. Bai. Eta zera, bueno, horretaz gain, Oier zu ere Zizurko Gaztetxeko asambladan zaude, ez da? Bai. Azkenean, bueno, arlo guztietan pandemia dela eta lan dinamiketan, berrikuntzak, aldaketak, moldaketak egon dira. Gaztetxearen kasuan, suposatzen dut, egiten zenituzten ekimen asko pandemia dela eta ezin direla egin izan. Zenolako aldaketa jasan duzu zuek zuen lan eta ekintza dinamikan? Ba, orokorrean, egia da, kontrolatua egon dela, ekintza asko ezin ditugu aurrera eraman, ze gaztetxe ezin da erabili, bajera bat bezala tratatzen bai dute, baina egia da ere bai alde positiboa izan duela, ze gazteak hemen lehen egoten ziren bajeretan eta inork ez zuen ez ere egiten, baina bajerak iztean, gazteak atera dira kalera, mugimendu gehiago egon da, jendeak ikusi du nola dagoen herrian kontua, eta beraz, jende gehiago hasi da mugitzen, jende gehiago hasi da militatzen eta hori ere alde positiboa da. Beraz, onurak ere izan ditu nolabait pandemiak, ez da? Izan ditu. Eta, bueno, mobilizazio horri buruz ari zarela, Oier, entzuna daukat, Zizurren jazarpen polizialen aurkako bizikleta martxak egon direla, ez da? Horren zergatia zein da, Oier, zer gertatu da Zizurren? Ba, Zizurren izan ditugu hainbat arazo poliziarekin, egia da poliziak egiten dituen ekintza guztiak ez daudela gaizki, baina badaude batzuk gure ustez gehiegikeriak direnak, eta gehiegikeri hauek konpontzeko edo gertatutako kasuei buruz hitz egiteko eta egon dira saiakerak alkatearekin eta poliziaren buruzagiarekin elkartzeko eta ezin izan dugu. Eta errazagoa izan da foralen buruarekin elkartzea. Beraiekin zuzenean autoritate politikoekin baino. Bai, eta hori aipagarria da ere bai, ze badirudi inork ez gaituela entzun nahi. Bai. Eskertzekoa da beraz foralen Bai. Eta horren aurrean beraz, Oier, egin zenutena zer zen bizikleta martxa bat Zizurko gazteen partez edo Zizurko biztanleria orokorraren aldetik nolakoa izan zen? Ba, antolatu genuen bizi martxa bat Zizur mailan, nahi zuena etorzedin, salatzeko Zizurren pairatzen ari ginen kontrol soziala eta jazarpena eta hori, atera ziren nahiko ongi, jendeak ikusi gintuen eta hori da egin genuen. Bai. Eta zera, Oier, gaztei buruz ari garela, normalean gazteen egoera badakigu zaila dela guztientzat, ez da? Lan merkatura ateratzea, ikasi eta gero, uste duzu pandemiaren ondorioz egoera hori are zailagoa bilakatu dela? Bai. Argi dago gu izango garela pandemia honen arazo ekonomikoak pairatuko ditugun adibiderik argiena. Eta hori hasi da nabaritzen, gazteon gehiengoak ez du lanik, ezinezkoa da lan aurkitzea, eta egia da guk igual ez dugula hainbeste jasango, ze ekonomia familia on batetik etorrita eta baduzu aukera zure bizitza garatzeko, baina beste batzuk hainbeste erraztasunak ez dauzkatenak gehiago jasango dute eta nik uste horiengatik ere borrokatu behar dugula. Eta, lan merkatua ikasketak eta kenduta, orokorrean gazte bizitzak asko aldaketa asko jasan duela uste, azkenan bakigu, itxira perimetrala, toke eda guzti honek, zer uste duzu suposatu duela gazteriarentzat? Nik uste asko uste dutela, kendu digutela gazte izateko aukera, eta nik uste dut izan dela dena zorte txarra, bakoitzak jarraitu behar duela aurrera dagoenarekin, eta jasan behar dugula. Badago denbora egiteko nahi duzuna, baditu urteak aurretik, egingo dugu nahi duguna. Zure kasuan, Oier, momentuz aurrera egiteko horrek esan nahi du selektibitatea egitea, eta espero ezagun benetan Leridan egin ahal izatea Inef eta fisioterapia esan dira. Ezta? Beraz, Oier, mila esker berriz ere zure denboraren zatitxo bat eskaintzagatik eta munduko sorterik handiena opa dizut. Oso ondo izan eta mila esker, Oier. Zaindu.
Kaixo, Kaixo. Arratsaldeon, Amaia Arratsaldeon. zuzara? Bai. Kaixo, Pablo naiz, Aloha Telebistakoa. Ni Amaia. Zer moduz, Amaia, ondo? Ondo, ondo, Bueno, ondo. aztekun mila esker gurekin batzeagatik. Zerregatik. Ez dakit denboraz ondo zabiltzan ego, baina eskertzekoa da Bai. gurekin batzea. Zera, Amaia, hemengoa zara, zizurkoa zu betidanik Bai, edo bueno, 3 urtekin etorri nintzen. urterekin? Bai, Aha. Donibanen bizi nintzen, Ah, bai. gurasoekin, eta gero ona etorri ginen. Baina, bueno, Ja, urte zizurkoa, asko bai, hemengoa, bai. ezta? Bai, Zenbat bai. urte dituzu zuk, Amaia? 24. 24. Eta Bai. zertan zabiltza, lan egiten, ikasten, Ba, lan dietan? egiten eta ikasten. Ah, biak. bai? Zer ikasten ari zara, ba, Amaia? Ba, Bueno, iruditzen zaizu, orain- mugitzen bagara, paseotxo Bai. bat ematen igual, Bai, bai. lasai hitz egiteko. Ba, Musukoa kentzea nahi duzu, bai. distantzia mantendu eta aire librean, bai? Ondo. Bueno, bai, esan. Ba, orain uneden ikasten nago soziologia. Aha. Eta lan egiten, ba, Misericordia zaretxean eta ospitalean. Ze, erizain bezala edo? Bai, erizaina naiz. Iruñan ikasi zenuen erizaintza edo? Bai, Nafarroako unibertsitatean. Aha. Eta, bueno, ba, duela 2 urte bukatu nuela eta gero master bat ikasi nuen. Eta orain, ba, lan egiten. Zenbat denbora daramazu erizain bezala lan egiten? Ba, urte bat gutxi gora, bueno, urte eta piko, Aha. ba, pandemia hasi zenetik. Pues, hori esaten diazula, herri programaren aurtengo gaia, Bai. ea pandemiak zenolako eragin izan duen herriengan, eta bueno, elkarrizketatu bakoitzaren kasuan bere arlotik. Zure kasuan, Amaia, erizain bezala pandemian zehar lan egitea nolakoa izan da? Ba, bueno, hasiera batean oso gogorra izan ziren lehenengo 2 hilabeteak. Bueno, ba, bakarri, osea, lanpilo bat zegoelako eta gero, ba, azkenean etxetik lanera eta lanetik etxera. Bai, ez da? Bueno, konfinamendu Azken. totala ez, baina hori lanean Bai. ez, eta gero... Bai, bueno, osea, gogorra izan zen, baina egia da hilabeteak pasata, ba, Oitu egin zarela igual, ez da? bai, baina bere efektuak ere izan dituela. Bai. Psikologikoki eta, bueno, bereziki hori, psikologikoki Horri gogorra buruz izan galdetu dela. nahi nizuna, Amaia, askotan hitz egiten da hori, pandemiak osasun arloko langileengan izan duen Bai. eragin psikologikoari buruz. Benetan gogorra izan da eragin psikologiko hori zuengan? Bai, bueno, nire kasuan, hori, bai, hilabeteak pasata, ba, psikologikoki, ba, antsietatea, depresioa eta olako gauzak, ba, agertu zitzaizkidan. Eta, bueno, ba, gutxinaka lanean eta familia eta lagunen, ba, hori, beraiekin, ba, aurrera egin dut, baina, Hobe bueno, zaudeia orduan. bai, bai. Hori da garrantzitsua. Baina, bai, egia da horrelakoak, ba, Bai. sufritu egiten ditugula. Eta, Amaia, erizain bezala nolakoa izan zen egun batetik bestera ezagutzen ez zenuten zerbaiten kontra aritzea? Kaos bat. Bai, ez? Bai, ba hori, hasieran ez genekien zer zen, ez genuen materialik, ba hori, ezagutzen genuen, ezagutzen ez genuen zerbait zen eta, ba bueno, ba, Nabaritzen da ja urte eta piko pasa dela eta ja Bai. ohituta gaudela Bai. ezagupen. Ez ja ez gaude ez jakintasun absoluto horretan, ez da? Bai, baina, bueno, osea, hori, ja, ba, gehiago ezagutzen dugu, baina oraindikan, ba, askotan bada, osea, akostumbratu egin gara, baina bestetan, ba, nabaritzen da oraindikan, ba, osea, ez dakit nola esan. Zaila da, ez da? Bai. Bai. Eta, bueno, Amaia, erizaina izateaz gain, entzuna dukat, zizurko txistulari taldean, Ilunabarra txistulari Bai. taldean zaudela, ez da? Bai. Pandemiak eragin asko izan du txistulari bezala zure egunerokoan ere? Ba, bai, azkenean, bueno, hasiera batean, ja, bueno, konfinamendutik atera ginenean, guk adibidez txistulari bezala, ba, ez geneukan entzaiatzeko leku bat. Bueno, ba, geneukan lekua, baina arauak betetzen ez genituenez, ezin izan dugu orain Zenuten erabilitoki hori, ez da? Hori. Aha. Eta, bueno, bai atera garela noizbaiten txistua jotzera ba herritik, baina oso gutxitan, eta, bueno, ba hori neurriak ba mantendu. Eta entzaiatzen eta horrelakoak egiteko nola aritu zarete ba? Ba, bakoitzak bere etxean, Bai, ezta? eta gero ba gauzak ateratzen kalean ateratzen ziren bezala. Baina, bueno. Egin duzue kontzertu telematiko hauetakoren bat, edo musiko asko batzen zirela telematiko bideoak Bai, bideoren bat, euskarari loturiko bideoren bat egin genuen, eta hori abestiren bat
hotzen ateratzen ginen. Bai. Eta, bueno, orain egoerak hobera egiten ari duela iruditzen duela, ez da? Ja neurriak pixka bat flexibilizatzen ari Bai, direla. bueno, oraingoz ez gara berriz elkartu, baina bai ikusi beharko dugu ea neurriak betetzen ditugun Bai. eta ean saiatu dezakegu. Gogoekin arituko zarete, Bai, ezta? bai. Eta zera, bueno, Maia, entzuna daukat ere, herri mugimendu bat sortu dela Zizurren, ez da? Kolektibo desberdinak batzeko, hori. haien artean txistulari taldea, ez da? Bai, bueno, herri mugimenduak saretze moduan funtzionatzen du eta kolektibo ezberdinak hori gauza gestionatzeko eta hola elkartu egiten gara. Noiz sortu da hori? Eta, bueno, noiz nola eta zergatik, ez da? Duela hilabete gutxi, bueno, aurten. Bai. Hori, urtarrilean edo elkartu ginen lehenengo aldiz. Eta, bueno, hori, nabaritzen genuen zegoela behar bat kolektibo ezberdinak gauzak, hori, herriko gauza gestionatzeko, festa, bueno, orain ez daude festa, baina hori, egun bereziak edo, hola, Osea, talde anitzak daude herri mugimenduaren barruan, ezta? Bai, bai. Eta zera, bueno, zuere kultur sailaren nolabait parte zarela, txistulari bezala eta ez dakit Zizurren normalean pandemiarik gabeko garaietan ekitaldi kultural asko eta badauden, zer eragina izan du pandemiak horrengan Zizurko kulturan? Bueno, bai gauzak egiten zirela, baina gaur egun, bueno, ni nabaritzen dut herriak gauza gehiago nahi dituela. Bai? Osea, behar hori dagoela kulturaren arloan, zinema, antzerkiak eta horrelako gauzetara jendea asko apuntatzen dela. Eta horren aurrean, Amaia, udalak neurririk hartu ardu, nolabait kultura sustatzeko, txistulari taldearen kasuan ere sustapen bat egiteko edo? Bai, kulturarekiko arlo berri bat ireki daude aletxean, eta, bueno, hori, kolektibo ezberdinak apuntatzeko aukera eman dute, eta, bueno, oraindik ez da hasi, baina espero dugu ondo ateratzea. Bai. Eta, bueno, Maia, galderak egin dizkizut erizain bezala, txistulari bezala, Zizurko gazte bezala, zuk nola bizi izan duzu pandemia? Bueno, asko nabari da, gazteok ez daukagula alternatiba handirik, gure egunerokoan gauzak egiteko, eta, bueno, nabari da hori, alde batean uzten gaituztela. Eta udalak espaziorik edo sortu aldu edo ematen du gazteak batzeko, azkenean neurri asko jarri dira, ezin izan gara batu leku askotan? Ez digute eman, bueno, kalea badaukagu, baina ez daukagu espazio espezifikorik gure gauzak egiteko, eta egia da, dauden espazio batzuk, adibidez, esparru gaztetxea eta hola, arauak betetzen ez dituela esaten zuen udaletxeak, orduan ezin genituen bertan gauzak egin. Eta aldarrikapenik eta egiten ari zarete horren aurrean, herri mugimenduaren barnean edo gazte bezala? Bai, bueno, gauzak mugitzen ari dira, baina hori. Motel, ezta? Bai, motel. Bueno, espero dezagun entzunak izatea, gazteak, herri mugimendu honek funtzionatzea, eta, bueno, gutxinaka normaltasun horretara bueltatzea. Hori da. Eta txistua jotzen goiz ikusi ahal izatea zu eta zure txistulari taldea, Maia. Bai, mila esker. Bai, mila esker zuri berriz ere elkarrizketa eskaintzeagatik eta oso ondo izan, Amaia. Plazer bat izan da. Aio! Bukatu da gure egitekoa Zizur nagusian. Oso pozikoaz, herri hain atsegin hau, baina batez ere bertako jendea eta haien istorioa ezagutzeagatik. Beraz, besterik gabe, besarka handia bidaltzen dizuegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.